berri zarela nolako giroa sentitu izan duzu aste honetan? Bueno, aste hau beti berezi xamarrak izaten dira, ez? Giroa ez da gehiegi aldatu ere, joan den astean bizi genuenetik, baina egia da, data horretan beti gogoratzen ditugula hainbat gauza, bueno, Franco hiltzela 50 urte betetzen diren honetan, beti esaten duguna, Franco hiltzela, baina frankismoa etzela hil, eta oraindik bizirik dirauela gure artean, eta ikusi besterik ez dago, nola kaleetan eta faxistek nola hartzen dituzten kaleak, ez bakarrik kalean, egituretan ere badagoela, ez, inkrustatuta bezala, eta 1978ko erregimen hori, oraindikan bere hortan dagoela, eta hausturarik etzela eman bere garaian, eta oraindikan pairatzen ditugula, ez, horren ondorioak. Frankismoaren oinordekoak orain mehatxu dira gure herriaren aurka, autogobernuaren aurka, hizkuntzaren aurka ere, gure kulturaren aurka. Kalean daude, kalean ikusten ditugu, provokazio hoietan etortzen direnean, eta horren aurrean guk uste dugu zirrikiturik ere ez dela utzi behar, beraien aurrean, aurre egin bertzaiola, eta horregatik bihar Bilboko manifestazioa hain garrantzitsua da, ez? Eta, bere hortan ere egia da, data hau ere gogoratzen dugula, Josu Muguruza eta Santi Bruar hil zituztelako, 31 urte eta 36 urte eta 51 urte betetzen dira, eta mobilizazio hau, bihar izango de mobilizazio honetan ere, hoiek ere gogoan eukiko ditugula, ez? Santi Bruar, Josu Muguruza, eta frankismoko biktima guztiak, ez? Eta, azken fusilatuen senitartekoak ere bertan izango dira, nik uste data garrantzitsua dela, herri bezala, herri antifasista garela, eta aurre egin behar diogula, eta bere garaian egin genion bezala, borroka luze baten ondorioz, bere hortan jarraituko dugula, eta herri honek antifasismoaren aurka borrokan jarraituko duela. Hain zuzen propioki 19 gogoan izan zenituen Santi Brugar eta Josu Muguruza kongresuan bertan, azken hau hiltzutela, diputatu hautatu berria zen, kargu hartu berritan zen, egonda noizbait edo berriki egonda honi buruzko keinu aipamen edo dena delakorik? Inoiz ez, eta, behin baino gehiagotan planteatu dugu hitzez gobernuarekin beharrezkoa dela errekonozimentu bat egitea, ez? Da Josu Muguruza bere diputatuak hartu zuen, eta handik ordu batzutara hila izan zen, eraila izan zen, eta inolako rekonozimenturik ez du jaso, ez? Eta kuriosoa da, rekonozimentu asko egiten dira kongresuan, askotan norbait hiltzen danean, diputatu izandako norbait hiltzen danean ere isilune bat gordetzen dugu pleno hasieran, baina Josu Muguruzarena oraindikan egiteke dagoen zerbait da. Horre kongresuen kongresuko mikrofonoak ezakit baute zerbait berezia batzuetan ez direla entzuten egoten diren horroiek batzutan entzuten dira, pixka xeltxa bada, gogoan izan zenuenean Santi Brugar eta Josu Muguruzaren memoria, nola reakzionatu zuen eskuineko hautetxiek? Horrelako gai bat ateratzen dugun bakoitzean asaldatu egiten dira, egia da, eta egia da ere mikrofonoak ez dutela dana jasotzen barruan, hemizikloaren barruan egoten den giro katramilatsu hori, ez, asaldatu egiten dira, muitzen hasten dira, eta beti daude batzuk iraina botatzen dituztenak, eta horrelakoak, ez betikoa da, baina ez da bakarrikan Josu edo Santi Bruar aipatzen dugunean, ez, herri honi dagozkien hainbat gauz garrantzizkoak jotzen ditugunean, orduan asaldatu egiten dira, eta ez dakit normaltasunez ez dugu hartzen, baina egia da pixka bat ohitu garela ez egoera arraro horretara.
Gaur hemen zauden, naiz irratiko estudioetan, baina deialdiare jasoa zenuen, segureski, Felipe, Letizia, Leonor eta Sofiarekin izateko, errege familia espainiarrarekin egoteko, 50 urte geroago, koroa demokraziarako trantsizioan hitzaldia izango baita gaur 12 aurrera kongresuan, ez dakit, nola ikusten zu ekimen hau? Bueno, bai, 50 urteko monarkiaren goraipamen bat betetzera datoz gaur ere kongresuan, guk planto egin diogu, esan genuen ez ginela jungo, askotan mantendu dugun jarrera berdina mantentzen dugu, uste dugun monarkia erabat anakronikoa den egitura badela, iragana zuritu nahi dutela, horrelako ekintzekin, iragana zuritu bakarrik ez, baita ere oraina legitimatu egin nahi dutela ez. Monarkia etzun herriak hautatu, Frankok berak hautatutako irtenbidea zen, Franko berak izendatu zuen gaur egunean ditugun errege hauen segida. Ez da demokratikoa beraz, ez da egitura demokratiko bat, Espainiako batasuna mantentzeko eta defendatzeko sortu zen, horrela mantentzen da, ikusi genuen Kataluniako auziarekin ere nolako jarrera hartu zuen erregeak, eta hain justuaren nazioen aldarrikapen guztiak zapusteko eta horren kontra egiteko jaiotako egitura bat zen, gure erabakitze eskubideraren kontrako hori ukatu egiten du, eta azken finean, eta laburbilduz frankismoaren erentzia bada, eta gaur egun hortxe daukaguna ez, hortik esplikatzen dira hainbat gauzak, guk republika askeak nahi ditugu gure herrientzat, eta RC eta Benegarekin atzo agiri bat atera genuen zentzu horretan. Hain zuzen, errepublikanismoari dagokionez, horre berez, bere garaian ere, alderdi sozialistak bere burua errepublikanotzat zeukan, Sumar, Podemos, alderdi errepublikanoak dira, zuek berriki atzo bertan aldarrikapena plazaratu zenuten, baina bada, honi buruzko eztabaidarik kongresuan edo eta beti albo batera uzten den kontua dago. Bai, nik uste beti albo batera uzten dela, ez dela gai bat nola baita esateko meloia ez dutela ireki nahi, behin eta berriro planteatzen dugu, eta uste hori dela egin behar duguna, eta egingo duguna ere, hemendik aurrera, plurinazionaltasuna, benetan hitz erresa da, nunbait, komplikatu xamarra da esatea, baina beraientzat hitz erresa da esatea, estatu plurinazional bat dela, plurilinguismoa defendatzen dutela, baina hori ekintzekin egin behar da, ez? Eta ez enunziatu maila batean geratu, ez? Horrekin, egiten dutena da nola baitere zuritu beraiena, eta baina aurrera pausak emateko kosta egiten zaie dena dela nik uste dut, gaur dagoen errealitatea mantendu egingo dela, ikusten ari direla, besterik ez dagoela, ze gobernuan jarraitu nahi baluin badute, eta hemendik urte batzutara ere, PSOEk gobernua egin nahi badu, eta Sumarreko jendeak ere gobernuan egon nahi badute, beste erremediorik ez dute izango azkenean, ahoz esaten duten plurinazionaltasun hori onartzea, ez errekonozimentua behar da, herrien errekonozimentua, benetazkoa izatea, eta, ez dakit, denbora pixka bat geixio izan beharko dugu, baina nik uste dut azkenean lortuko dugula, ez dagoelako beste biderik, estatu espainolean progresia delako gobernu bat osatu nahi balin badute, ez da aldatuko egoera. Bereziki azken aste hauetan ikusi da denboraren kontua nolakoa izan daiteken, juntsek iragarri baitzen, neurri guztiei edo proposamen edo legez besteko edo lege proposamen guztiei horre zuzenketak jarriko ziela. Zer nolako etorkizuna dauka Espainiar gobernuak, bideragarria da ala jarraitzea? Egia da nahiko horrelako egoera ezen onkor batean gabiltzala, hasieratik legegintzaldi honen hasieratik horrela izan zen eta mantendu da. Arrastaka balin bada ere, ateratzen dira legeak, aste honetan bertan elaren legea atera dugu, hau da gauzak ateratzen dira, zailtasun handiarekin egia da, eta, bakoitzak bere planteamentuak ditu, eta, baina hori da, dagoen errealitatea.
guk edozein kasutan jarraituko dugu, eta behin eta berriro esan dugu, jarraituko dugula, alik eta onura onenak ateratzen, hortik atera ditzazkegun etekin guztiak ateratzen gure herrirako, hori da gure jarrera, ez gara eroriko beste, interes ilunak dauden beste jarrera batzutan ere, eta gure jarrera oso garbia da, eta horrela jarraituko dugu. Zaila dago, egia da, komplikatua da, baina printzipioz, arrastaka balin badara esan dudan bezala, jarraituko dugu aurrera atera nahian, ez? Bai, aurrekontuak daude ere, nik uste gai garrantzi adun gai badela, ez da oso garbi ikusten ze gertatu daiteken, zaila ikusten da ere aurrekontuak ateratzea, aurrekontuak aterako balia, nik uste egonkortasun maila bat lortuko lukela gobernuak, eta mantentzeko nolabaiteko bermea edo lasaitasun esparru bat emango liokela, ez? Zaila da, baina gu saiatuko gara ere. Aurrekontu horiek egiaztatu daitezen eta Euskal Herrirako partida ekonomikoak eta hainbat beharrezkoak ditugun hainbat gai ere mai gainean jartzeko eta lortzeko. Duela aste pare bat ere hemen aipatzen genuen, hainbat ministrok bideo gehiago egiten dituztela, sare sozial berriak ere zabaldu dituztela, aipatzen genuen, hori altzela izan, bazpareko hauteskunde kanpaina baterako testingurura, ez zotera garamatzan, zuek identifikatu duzuean kongresuan izaten zaretela bazpareko kanpaina baten zantzurik edo? Bai, eta gainera, estatuko realitatea beste bada, laizter doaz Extremadurako hauteskundeak, beraz, nabaritzen daia, hauteskunde moduan daudela, eta, sare sozialetan egia da, ministro desberdinek egin dituztela horrelako inaugurazio batzuk, kanpainan gaudela, bai, kanpainan gaude alde guztietatik, ez, eta hemen pixka batetara Extremadurakoak daude, gero beste batzuk etorriko dira, eta nik uste dut modu horretan daudela, ez, edozein kasutan, hauteskunde orokorrak ere edozein momentutan izan daitezkela ere egia da, ez, gauzak aldatu egiten dira astetik astera, eta zerbait ziur eman balin badezakegu da, daukagun ziurgabetasun hori, ez? Edozein momentutan konbokatu daitezkela, hurrengo hauteskunde orokorrak. Edozein kasutan gu pres gaude, edo zertarako. Hauteskundeak deitzeko eskaera ere gauzatu zen atzo bertan Alberto Núñez Feijóo, estatuko fiskal nagusiaren inhabilitazioaren ostean, baina hasteko, akaso galdera inozoa izan daitekena edo ausazkoa izan zen zigor, inhabilitazio zigor hori azarako batean jakinaraztea? Ez, nik uste ideia guztiarekin egina zegoela, eta justu egun horretan ateratzeko. 50 urte betetzen ditugu Franco hiltzela, baina nik uste nolabaiteko jarrera bat zegoela, hor esateko, hemen gauzak dauden bezala daude, eta etzela kasualitatea, atzo bertan jakitea epai hori, oraindik sententzia redaktatzeko dago, baina gauzak ez dira gertatzen kasualidadez. Egia da, edozein kasutan fiskalaren auzi honi buruz, gu ez gaude hemen, Euskal Herria Bildu ez dago hemen, fiskal nagusiaren errugabetasuna edo erruduntasuna defendatzeko edo ezeztatzeko, ez da gure eginkizuna, ez da gure bokazioa, guk beste ikuspegi badugu, horrela lan egiten dugu, beste ikuspegi batetik lan egiten dugu Madrilen, baina, edo zela ere, nik uste dut Euskaldun hori ez digula harridurarik sortu, Espainiako auzitegi gorenak horrelako epaiak ematea, ez da lehen aldia, hemen herri honetan asko sufritu dugu, horrelako epaia jaso ditugu ere, eta badakigu zer dagoen horren atzean, eta edozein kasutan ahaztu behar ez duguna da, ze testu inguruan eman den sententzia hori, Aznarren
hitzaiek oso esanguratsuak izan ziren, eta hortik aurrera etorri beharreko guztiak, eta gertatzen ari diren hainbat eta hainbat gauza, ez, Aznarrek esan zuen, hitz egin dezakenak, hitz egin dezala, egin dezakenak, egin dezala, eta mugitu daitekenak mugitu dedila esan zuen, ez? Eta hori gertatzen ari da estamentu desberdinetatik, ez? Judikaturatik eta poliziatik eta edozein estamentutik horrela dago, operazio bat dago. Bai. Hain zuzen, aipatzen zen ere, operazioaren baten bueltan, halko zela egon Santos Cerdanen espetxeratzea, ze testinguirutan ikusten duzu hau? Bueno, txostenak dira, ukoren txostenak dira, gero frogatu egin behar da, ez? Eta herri honetan ere, hortik Guardia Zibiletatik datozen informazio horiek ere, uste dute, urten poderioz garatu dugula nola baiteko habilidade bat, edo, bai, habilidade bat, zalantzan jartzeko hainbat gauza, ez? Orduan, beste adibide bada, ez? Uko ginorkeztu pentsatzen, gaur egun ustelkeriaren kontra lan egiten duenik beste interes batzuk ditu. Ez dakit ere, akaso alderaketarik egin daiteken, baina Santos Cerdan edo Koldo auziaren bueltan ikerketa batzordeak piztu dira, xetasunak dakizkigu, txosten hoien bitartez, edonolako xetasunak, baina ez da hori gertatzen Monteororen bulegoaren kasuarekin? Bai, eta horrek erakusten du nolako bi norabideko ekintzak dauden, ez? Auzi guzti honetan oso adibide garbia da. Batzuentzat balio duena, beste batzuentzat ez du balio, ez? Azkenikan, aipatuko dugu baita ere Euskal selekzioa, honen bueltako aldarrikapena eraman zenuen kongresura. Zer egin dezak Espainiar gobernuak esparru honetan? Bueno, guk aste honetan justu eskatu diogu Pedro Sánchezi galdera luzatu genion. Ia zer egiteko prest dagoen, ez? Egin behar duena da aitormena eta Euskal selekzioak esparru guztietan, modalitate guztietan, gauzatzea eta posible izatea, ez? Herri bat gara, herri bezala aurkeztu nahi dugu gure burua munduaren aurrean, eta horrek ere kirol esparrua ere bere baitan hartzen du, ez? Azken finean da, lehen komentatu du nazioanistasunaren gako hori, nazioanistasuna, realitate bat izan behar du, ezin daiteke era simbolikoan geratu, eta hori da, eskatu geniona, pausoak ematea, bide horretan. Erantzun zen, aldezakena egiten duela edo eta badagoela dagoeneko pilota eta surf selekzioa, asetu ditu zinen erantzun horrekin? Ez, eta horrela esan nion, espero nuen erantzuna bazela, neurri batean ez desiatzen duguna, eta bai, kirol legeak ekarrizun horrelako aurrerapen bat, baina etzan nahikoa, eta garrantzitsua zen, baina etzan nahikoa. Orduan, nahiko mugatua da, ez? Bakarrikan, pelotari eragiten dio, beste hainbat gaietan gure Euskaldun bezala jokatu nahi dugu partida hau munduaren aurrean. Aipatu ditugu elkarrizketa honetan, Espainiar gaurkotasunaren harimutur asko, hauetan sakonduz gero, beti joko genuke seguraski lehen aipatzen genuen 78. Erregimen, Deep State delako hori, edo, halako testu inguru batean lan egiteak frustrazioa eragiten du? Pentsatu daiteken zerbait da, ez, baina nik uste dut egiten dugun lanarekin, eta herri honek aurrera daraman lan honekin, aurrera pauso asko ematen ari garela, urte hauetan, eta horrek nolabaiteko lasaitasuna ematen dizu, ez, gehiago behar dugula, noski baiez horretarako gaude, gehiago lortzeko, ez, baina, eta ari horretatik jarraituko dugu aurrerantzean ere, orduan frustraziorik ez, ze bai, lan asko dago egiteko, baina asko da ere lortu duguna. Guztia bakin gelditzen gara, Mertxe Aizpurua Bilduko diputatua Madrileko kongresuan, eskerrik asko goiz honetan gurera gerturatzeagatik. Zuei, mila esker.
Alonsoren liburua, Garak